Hola, bueno, buenos días a todos. Bueno, me presento, yo soy John González Ocio, que soy adjunto de servicio de radiodiagnóstico y simplemente estoy aquí para presentar a nuestra residente R4, Clara Zabalanchía, que nos va a dar una sesión clínica en el día de hoy y os presento con ella, que os explicará todo muy bien. Bueno, haupa, egunon, nik gaur azalduko dizudan gaia hau da, zer ikusteko, zer eskatu, irudi proben nondik jorako. Azteko, azalduko dizuet pixkat erradiologia noiz hasi zen. Mila sortzen da, 95ean, Wilhelm Röntgen eta bere emazte Berta Ludwigek lortu zuten lehenengo radiografia hau, esku honen radiografia, Bertarena. 15 minutuko esposizioa behar izan zuten irudia lortzeko eta esan daiteke horrela jaio zela radiologia, ezta? Ia 80 urte pasa ondoren, Godfrey Hounsfieldek garun baten taka egin zuen, 1971an. Lortutako irudi bakoitzak 4 minutu behar izan zituen, eta berreraikuntzak edo 7 minutu behar izan zituen. Orduan, irudi bakoitza lortzeko esan daiteke 11 minutu inguru behar izan zirela. Azpiko irudian ikusten duzu hor Godfrey Hounsfield bera makinaren barruan sartuta. Bai Röntgenek eta Hounsfieldek biek Nobel saria lortu zuten beranduago. Ekografia eta erresonantziari dagokienez, esan daiteke esan izen bakarra esan daiteke aipatu, hainbat lanen elkarketatik sortu zirela. Ekografiaren garapena hasi zen apur bat Titaniken ondorapena eta lehenengo gerra mundialarekin. Hasiera baten teknika oso desatsegina edo zen, aztertzen zen pertsonak ur balde baten sartuta egon behar zuelako irudien, ultrasoinuen transmisiorako. Eta lortzen ziren irudiak horbean ikusten duzuen honetan bezala nahiko kalitate eskasekoak ziren. Eta erresonantzia magnetikoari dagokionez, antzerako zer, lan askoren elkarketatik lortu zen, eta gaur nahiko proba luzea bada, hasiera baten are luzeagoa zen, ezta? Baitaka ekografia eta erresonantziak, 50 bat urte daramate ospitaletan 1980ko hamarkadan hasi ziren diagnostiko proba bezala edatzen. Bueno, gorputza barrutik ikusteko proba hauek duela 120 bat urte hasi baziren, gaur puntu honetan gaude, ezta? Plakak egiteko edo radiografia sinpleak egiteko, ospitaleko edozein zonaldera mugitu gaitezke, aparatu portatilei esker, eta segundu bat baino gutxiagoko denboran irudia lortu daiteke, ezta? Bai eskopia eta taka kombinatzen dituzten angiografo berriekin, kapaz gara teknika interventzionista eta baskularretan lan egiteko, eta ekografiari dagokionez, gaur egun askoz ere teknika errazagoa da, gel pizkatekin egiteko erraza eta ospitaleko edozein plantatan aurki daiteke, ezta. Eta, azkenik baitak eta erresonantzia dagokienez, irudien lorpen denbora asko murriztu da eta kalitatea ere asko hobetu da. Ikusita nola sortu zen eta gaur egun zein puntutan gauden, zein izango litzateke gaur eguneko erradiologiaren erronka edo helburua, ezta? Helburua da, behin betiko diagnostikora heltzea, pazienteari eragite zaizkion kalte eta onurak kontutan izan. Onura horiek zeintzuk izango dira, diagnostiko zehatz bat lortzea, ahalik eta denbora laburrenean. Eta kalteak zeintzuk izango dira, albo ondorioak, batez ere zainbarreko kontrasten erabilerak eta irradiazio ionizatzaileek sortutakoak, ezta? Gainera batzutan, denboran atzeratzen da froga horiek egitea eta horrek diagnostikoa ere atzera dezake. Orduan, kasu bakoitzean, susmo klinikoaren eta pazientearen arabera, diagnostikora heltzeko irudi frogarik egokiena egingo da. Susmo klinikoa zein izango da, zuek edo kliniko bezala, medikuek guri ematen diguten informazioa. Eta pazientearen arabera, adina izan daiteke pazienteak
lehenagotik duen patologiaren bat, edo handia edo txikia den, edo, bueno, ezaugarriak. Irudi froga horiek zein izango dira, batez ere ohikoenak oso hedatuta daudenak, erradiografia, ordenagailu bidezko tomografia edo taka, erresonantzia eta ekografia. Orduan, sartuko gara pixkat takaren edo ordenagailu bidezko tomografiaren munduan, eta froga honek zein dituen abantaiak zeintzuk izango dira? Ez dago esploratzaileen interpretazioen menpe, ezta? Irudi probak pazientearenek dira eta hor daude, eta gaur mediku batek aztertzen duena, interpretatzen duena, bihar beste bat irakutsi aldio, eta pertsona hori, erradiologo desberdinen artean, diagnostikora edo daiteke. Azkarra eta eskuragarria da, minutu gutxitan egiten delako eta eskuragarri daukagaulako ospitalean, eta ez da invasiboa. Zer desabantaila ditu? Batez ere kontrasteen beharra dugula kasu askoetan, eta horrek albo ondorio batzuk izango ditu. Alde batetik, ohikoena izango da estrabasazioa, hau da, sartzen dugun kontrastean, zainetik joan beharrean, alde biguinetara irtetzea. Eta horrek kasurik larrienean, sindrome konpartimental bat eragin dezake. Giltzurrun gutxiegitasuna izateko arriskua areagotzen du, batez ere giltzurrun gutxiegitasuna duten edo joera duten pazienteetan. Eta erreakzio alergikoei dagokienez, normalean gehienetan izaten dira arinak, baina kasurik larrienean, erreakzio anafilaktikoak izatera ere heldu gara. Bestalde, ispilonizatzaileak erabiltzen dira proba honetan, eta horrek esan nahi du pazienteak edo froga egiten zaion pertsona horrek minbizia izateko arriskua areagotua duela. Eta azkenik, eta honetan sartuko gara batez ere, ez du dena ikusteko balio. Askotan ematen du, pazienteari tak bat egiten badiogu, ikusiko dugula paziente horrek aztertzen zaion gorputz atalean daukan edo zer, ezta? Baina, hemen ikusten da zenbat protokolo dauzkagun txagorritzuko daukagun taketako baten, hemen 100 baino gehiago dago, protokoloa baino gehiago daude, eta beste batzutan protokoloa momentuan erabaki behar dugu zein den eta protokolo berri bat sortu behar dugu. Ikusi nahi dugunaren arabera. Orduan, zer da protokolo bat? Protokolo bat da, gorputzeko atal bat aztertzeko dagoen modu askoetako bat. Eta zeren arabera aukeratuko da protokolo bat? Aztertzen den patologiaren arabera. Orduan, protokolo espezifiko batekin aztertutako gorputz atalean aztertzen dugun patologia ez ikusteak ez du esan nahi gorputz atal oso horretan patologiarik ez dagoenik. Protokoloa zehazten duten parametroak zeintzuk izango dira? Alde batetik kontrastea erabiltzen den edo ez, eta erabiltzekotan ze volumen sartuko digun pazienteari eta zenbateko abiadurarekin, eta eskuratze faseak. Eskuratze faseak izango dira kontrastea sartu denetik zenbat denborara lortuko dugun irudia. Irudia izan daiteke kontrastea sartu dugunetik behin eskuratzea, edo izan daiteke ere denbora desberdinetan fase desberdinak lortzen joatea. Adibidez, ikusten dugu eskumako aldean abdomeneko tak bat zain fasean. Zain fasea da abdomeneko taka egiteko erabiltzen den fasetik ohikoena. 120 mililitroko kontrastea sartuko ditugu, zain barnetik 1,5 mililitro segundoko abiaduran. Eta kontrastea sartu dugunetik 60-70 segundoko atzerapenarekin lortuko dugu irudia. Bestalde hemen badaukagu beste irudi bat, dena birika arteriako angiotaka, eskerreko hori, 40 mililitro kontraste sartuko ditugu, 4,5 mililitro segundoko abiaduran, eta fase arteriala lortu nahi dugunez, bolustrakina erabiliko dugu. Hori aurrerago azalduko dizuet zer da. Eta hor, adibide gise jarri dut, abdomen eta pelbiseko atalean aztertzeko dauzkagun protokolo guztiak ikusi nahi denaren arabera. Hemen, gorputz talka batez ere gehien erabiltzen diren fase desberdinak edo protokolo desberdinak azaltzen joango naiz. Hemen adibidez garunean, ohikoenak izango dira kontrasterik gabekoa,
non ikusi ahalko dugun batez ere, odola, odol edo hemorragia mota desberdinak, zein masa efektua sortzen duten lesioak. Willisen poligonoa, bertan tintatuko ditugu arteriak, garuneko arteriak, parenkima fasea, batez ere lesioak aztertzeko erabiltzen dena, eta zain fasean, Willisen poligonoan arteriak aztertzen dire moduan, zain fasean, zainak aztertuko dira. Eta kontrasterik gabeko faseak, Willisen poligonoak eta garun perfuzioak osatuko dute iktus kodigoaren azterketa. Garun perfuzioan gertatzen dena zer da? Kontraste kantitate bat heltzen doala garunera, eta garuneko zonalde desberdinak ikusten dugu ze abiaduratara heltzen den, ze denboratan heltzen den kontrastea zonalde horietara, ze volumen hartzen duen eta fluxua zenbatekoaren. Horri esker aztertu daiteke parenkima nola dagoen. Eta bestalde, lehen aipatu dudan bolustrakin hau, da arteria faseak lortzeko. Azken baten, arteria fasea pertsona batetik bestera pixkat aldakorra dela esan daiteke, bihotz-gastuagatik. Eta, orduan, arteria fase zehatza lortzeko egiten duguna, eta markatzaile bat jarri interesatzen zaigun arterian, eta kontrastea sartzen joaten gara, orduan, markatzaile horrik detektatzen duenean kontraste nahikoa heldu dela arteria horretara, momentu horretan hasten da makina irudiak eskuratzen. Horri esker, lortu dezakegu, arteria faserik zehatzena edo pertsona bakoitza. Hemen badaukat kasu bat, duela urte batzuk izan genuena, 58 urteko emakume bat, etorri zen urgentziako zerbitzura, lehenengo krisi konbultziboa izan zuela. Orduan, garuneko tak basala egin zitzaion, eta ikusi zen, zonalde frontalean, zeukala hematoma intraparenkimatoso bat, eta edema efektu pizkatekin, ezta? Orduan, erabaki zena zen, paziente honek aurrekarik ez zuenez, baina, 15 egun lehenago, AstraZeneca txertoa jaso zuenez, pentsatu zen, askotan, batzutan, infarto venosoak horrelako irudi hemorragikoak ematen dituzte, eta susmo hori sortu zen. Ez ote zen izango garuneko zain trombosi bat. Orduan, errepikatu zen garuneko taka, zain barneko kontrastearekin eta zain protokolarekin. Hau da, zainak ziren tintatu nahizena. Eta ikusi zen nola, izan osakitalean, hemen ikusten da, baita hemen ere ikusten den hori, zonalde ilun hori edo erderaz defekto de reflexión esaten dena, zela garuneko zain trombosi. Horrein kasu honekin erakutsi nahi dudana pixka da, fase hau egin beharrean, arteria fase bat egin izan balitz, edo parenkima fase bat egin izan balitz, aztertzen gabitzan patologia ez genuela ikusiko. Azkenean, proba batzuk oso bideratuta joan behar dira, susmoaren arabera ikusi nahi dena edo bilatzen dena aurkitzeko edo deskartatzeko. Toraxera pasatuko gara, toraxean ohikoenak diren protokoloak edo izango lirateke kontrasterik gabekoa, birikako arteriako angiotaka eta aorta toraxikoko angiotaka, eta kontraste duen taka. Birika rekonstrukzioa, berez rekonstrukzio bat da, orduan euritako edozeinekin lortzen da, eta birika arteriako angiotaka eta aorta toraxikoko angiotaka, bata zein bestea, arteriak diren ikusi nahi duguna, hauek ere bolustrakinarekin egiten ditu. Hemen beste pare bat kasu ditut, biak dira tepari buruzkoak. Hau izan zen paziente bat, ondesteko minbiziko aurrekaria zuena, eta idorrearia jatorri ez ezaguneko idorreariagatik zegoen ingresatuta. Orduan, egin zitzaion torax, abdomen eta pelbiseko taka zain fasean, eta ikusi zen eskuineko aldean, euskala zonalde hipodentzo batzuk, birika arteriaren adar batzuetan, eta pentsatu zen, agian izan zitekela tep bat, birika arteriako tromboembolismoa. Orduan, erabaki zen, zain fasean eginda zegoenez, erabaki zen proba errepikatzea, baina arteria fasean. Eta ikusi zen, nola, justo zonalde horretan, hipodentsitate hori
ez zegoen arteria fasean. Eta honi esker, deskartatu ahal izan zen, TEPA. Kasu hau antzekoa da, paziente honek zeukan sukarra eta mina bisoko une iliakoetan, eta analitikan leukositosia eta PCR egoera. Orduan, divertikulitis susmopean egin zitzaion abdomeneko taka zain fasean, eta, abdomeneko taka egiterakoan normalen birikako beko korte batzuk edo beti geratzen dira hor, eta ikusi zen, aurreko kasuan ikusten zen antzera baten, hemen nola arteria batzuetan nola zegoen halako dentsitate baxuagoa. Orduan, zer erabaki zen, kasu honetan ere, erabaki zen errepikatzea proba, kasu honetan toraxekoa eta arteria fasean. Eta ikusi zen kasu honetan, bai ez, ezta? Bageunkela hemen arteria hauetan, fase arterialean, bai hipodentsitate bat edo hori, egin zen dudan moden, defecto de replezion esaten dioguna. Eta orduan diagnostikatu ahal izan zen, birika arteriako TEP bat. Kasu hauekin apurat zer erakutsi nahi dut, zain fasean egindako irudi proba honek, balioa berez susmo bat sortzeko izan dezakela, baina ez balio diagnostikoa. Balio diagnostikoa izango da benetan arteriak ikusten dituen proba. Abdomenera pasatuko gara, abdomenean lehen ikusi dugun moduan ere protokolo pila bat dago, ezta? Kasu honetan, giltzurrun protokolo bat daukagu hemen, kontrasterik gabeko fasea, fase kortikomedularra, fase nefrografikoa izango da, giltzurrun parenkima ondoen ikusteko balio duena, eta iraizpen fasean, kontrastearen eliminazioa ikusiko dugu. Da, irudi proba bakarra, giltzurrunak ikustera bideratutakoa, eta 4 fase desberdinez osatutakoa. Kontrastea behin sartuko dugu, eta irudia, denbora zehatzetan jasoko dugu, irudi proba osatzen. Beste kasu bat daukagu hemen, abdomenekoa. 10 egun lehenago trafiko istripua izan zuen politrauma bat da, momentuan egin zitzaion takean, bakarrik ikusi ziren saietze zur batzun haustura. Pazientea 10 egun beranduago bueltatu zen, sabelaldeko mina zeukalako eta eskuineko hankako inpotentzia. Horregaitik, egin zitzaion, abdomen eta pelbiseko taka zain fasean. Zer ikusi zen? Ikusi ziren egitura baskularretatik kanpo, kontrastea zirudien irudi batzuk, zain fasean, baino ez geneuzkanak, ez da. Orduan pentsatu zen, izan zitekela odoljario bat, baina ikusten genuen bakarrik zain fasean. Zegoen modurik jakiteko, ea odoljario hori zain odoljario bat zen edo arteria odoljario bat zen. Errepikatu behar izan zen proba, odoljario protokoloarekin. Da, abdomeneko taka, abdomen pelbiseko taka, baina odoljario protokoloarekin. Odoljario protokolo horrek ze fase desberdin dauzka, alde batetik zain barneko kontrasterik gabekoa, ikusteko ea hiperdentsitateren bat dagoen kontrasterik gabe, zain barneko kontrastearekin egiten dena arteria fasean, hau ere lehen aipatu dudan moduan polustrakinarekin egingo dugu, eta zain barneko kontraste berarekin zain fasean, 3 fase. Zer ikusi zen, fase arterialean, arteriatik kanpo, geneukela kontrastea, eta gero kontraste hori zain fasean handitu egiten zela. Orduan, heldu ginen ondoriora izan zen, paziente honek odoljario bat zeukala, odoljario aktiboa bat, fase arteriala, odoljario aktiboa arteriala. Orduan, azken baten, ekografiari buruz zertzobait esateko, ekografiak badauzka zenbat abantaila eta kari dagokionez. Ez da bakarrik batzutan ekografiarekin hasi eta takarekin jarraitu edo ekografia kasu batzuetan egokioagoa da, gauza batzuk, egitura batzuk ikusteko, taka baino. Behasun siskoa eta behasun bideako eta ikusiko dira,
giltzurruneko lesio kistikoak, alde beguinak, pediatria, emakumezkoen pelbisa, guzti horiek hobeto ikusten dira ekografiarik. Behasun zizkoa edo behasun biak, askotan ematen du, pazientea lodia bada edo, taka behar dela ikusteko. Justo behasun zizkoa ikustea erreza da, saietz hartetik eta proba egokiena da hori ikusteko. Eta bestalde, kontrastedun ekografiari esker, kapaz gara ikusteko, adibidez, gibeleko lesio batzuk ze portaera dute, eta tak bat egin behar izan gabe, jakin daiteke ze lesio bota den. Zeintzuk dira abantaila dela desabantaila horiek? Abantaiak merkea eta eskuragarria dela, eta ez dela izpi ionizatzailerik erabiltzen. Eta horregatik, naiz beste aldiz errepikatu daiteke. Zeintzuk dira desabantaiak? Kokapen espaziala aztertzeko ez dela hain egokia horretarako taka da egokiagoa egia esan. Esploratzailearen menpekoa dela eta normalean momentuan bertan interpretatzen dela, irudiak egiten direla, baina irudi horietatik beste pertsona batek interpretazio bat egitea, nahiko zaila da. Eta zeinbait muga dauzkala, adibidez, pazienten ezaugarriak, pertsona batzuk ultrasoinuak transmititzeko gaitasun ona dute, eta beste batzuk, ez. Hemen azkenik beste kasu bat daukat, 7 urteko mutiko batena, sabelaldeko traumatismo bat izan zuen, eta mina zeukan ezkerreko hipokondrian. Orduan, ekografia bat egin zitzaion, eta ikusi zen nola likido astea zeuken abdomenean, batez ere parearen azpialdean, eta gainera parearen parenkiman halako lesio batzuk zeuzkan, hipoekogenikoak, eta ezen oso argi geratzen zer ziren. Orduan, kontutan izan da, paziente honek sabeleko traumatismo bat izan zuela, likidoa zegoela eta parean lesio batzuk ikusten zirela, erabaki zen taka egitea. Orduan, takean zer ikusi zen? Lesio horiek, ekografian ikusten ziren, bareko lesio horiek ziurazki pseudoaneurismak zirela, fase arterian agertzen zirelako eta ez zain fasean, hemen ikusi daitezken hauek. Eta gainera zain fasean, ikusten zirela, bareak zelan zeuzkan urradura edo erderaz laserazio esaten dizkio batzuk, ezta? Paziente hau modu kontserbatzailean tratatzea erabaki zen, eta jarraipena ekografiarekin egin zitzaion. Lesio horiek txikitzen joan ziren, eta pazienteak ondo evoluzionatu zuen. Adibide honekin erakutzen nahi dudana da, askotan taka eta ekografia proba komplementarioak izan daitezkela, bata eta bestea kombinatu daitezkela, eta batzuetan baten ikusten ez dena, beste baten ikusi daiteke. Eta azkenik ondorio bezala zer esan dezakegu. Irudi probak aukeratzeko moduan, susmo klinikoa zein den jakiteak bere biziko garrantzia duelako. Ez bakarrik irudi proba zein izango den zehaztuko duelako, baizik eta irudi proba bat egiterakoan ere protokoloa zein izango den zehaztuko duelako. Horregatik susmo klinikoa oso garrantzitsua da eta guretzako azkenean zuek guri kontatzen diguzuena edo pazienteari buruz esaten duzuena, guretzako oso garrantzitsua da hori zehazteko. Hori susmoa edo zein izan da ere, beti galdetu alde iguzue zein uste dugun dela proba egokiena hori aztertzeko. Bestalde, irudi proba egitea erabakitzen denean, kontuan izan behar dela horrek izango dituen onurak eta kalteak. Eta, azken ikusita radiologia zerbitzu edo berria espezialitate, hobeto esan da, espezialitate nahiko berria dela, 120 urte inguru izango dituela, eta azken 50 urteetan garatu diela teknikarik erabilienak, auskalo hurrengo urteetan gatuko dugun, ezta? Eta, hori izan da dena, eskerrik asko entzuteagaitik.